oraindik ere. Borroka latza, ikeragarria. Izan zen ura. Batek ikeragarria eta bestek ikeragarria. Buah! Hemen da, Paulo. Jesus. Dantzan ibiltzen du harria. Bai. Hala ibiltzen du ba. Hiru eta txanda. Hau ez da atzean geldituko. Lau. Paulo berriz ere. Inork ez ezala entzun unionik, hauek alkarren kontrabota barban ditu, harri honetxekin. Marreko golakin. Mar. Izeta harria jartzen. Eta bigarna. Oraintxe, azken minutua. 14 zoak. Eta 15. 6. 17. Eta 18. Azken minutu erdia. Erra lana. 21. Orain lau. Ba, botako iku ba. 23. 24. Eta fuera, 25. Paulo Orentzalanak. Zenbat, beste, bat bai, 26, 27 garrena, hor, ez, 26 azkenean.